COVID-19 gure bizitzetan sartu denetik dena jarri du hankasgora, baita euskaraldiaren antolaketa ere. Zer egin dezakegu itxialdi garai honetan euskararen presentzia indartzeko? Gauza mordoa. Etxean, kalean edo lanean, euskararen presentzia garrantzitsua bada, zer esanik ez sarean. Twitter, Facebook, Instagram, denetan jarri dezakegu gure aletxoa euskaraz jardunez eta euskarazko edukiak partekatuz. Gure WhatsApp eta Telegram taldeetan ere lagun dezakegu hizkuntza ohiturak aldatzen. Egun hauetan, gehienok ordu andana pasako dugu etxean, batzuk lanez lepo, besteak aspertuta. Azken hauentzat, euskarazko 1000 baliabide daude eskura. Goiena, Txape Irratia, Badokataria, euskarazko komunikabideak, euskarazko Wikipedia, argiako multimedia tala, arroza sarea, egunean behin, uemak ateratako etxean goxo egoteko baliabideen zerrendan aurkituko dituzue mordo bat, haur zein helduentzako. Mintzanet erabiliz, euskara praktikatu dezakegu bidelari edo bidelagun eginez, eta beste milaka aukera ere badaude. Aurkitutzazu eta elkarbanatu lagunekin. Bestalde, hau momentu ederra da gure mugikor eta gailuak, bilatzaileak, sare sozialak, euskeraz konfiguratzeko. Ikusten duzuen bezala, badugu nondik hasi sarean euskarak duen presentzia handitu eta bide batez itxialdi hau arintzeko. Eta nola ez, irubebikoitz.euskaraldia.eusen sartuz gero, aurtengo ariketaren berri izan eta zuen entitateen izen ematea egin dezakezue. Ondo izan!